Bideo honetan ikusiko dugu ikastaro bateko segurtasun kopia nola burutu dezakegun. Bai? Segurtasun kopia bat zertarako. Bueno, alde batetik gauz bada ikastetxe bezala gure Moodle sistemaren segurtasun kopiak, eta beste alde batetik guk erabiltzaileok inditzezkeunak hainbat gauzetako. Bideo honetan ikusiko duguna da pixkat guk erabiltzaile bezala gure ardurapean egin ditzazkeun segurtasun kopiak. Bai, alde batetik imaginatu, nahi ditela ikastaro jakin bateko edukik, beste batea kopiatzea, edo bestela nahi ditela baita ere ikastetxe hontako Tolosaldeako nik aurten eman deten modulu bateko kopiain eta beste ikastetxe bateko beste modul batea eraman, edo hainbat gauzetako. Bueno, prozesu oso horreza da, sartuko naiz dagokion ikastaroa, bai, eta ikastaro honetan, eskubiko zutaben, hemen ikustezu ez dela agertzen, emango jo botoia ikusteko, bai, daukezue aukera bat segurtasun kopiak izenekoa. Klikatu, beak ematizkizue checkboxak aktibatuta hainbat itematan, bai, jarraitu bera, eman hemen urrengoa, nik ez nuke zerraldatuko hemendiken, eta posible dezu hemen, nahi dezuen unidade didaktikoko edo nahi dezuen jarduera edo nahi dezuen baliabidetako segurtasun kopia burutzea. Bai, kaso honetan denak utziko diteu, ikastaro ez da oso ondi. Suposa ezazu adibidez, nahi dezuela ikastaro jakin bateko bakarrik unidade didaktiko bat, eta beste batea pasa, edo erronka batea pasa. Orduan hartuko nuke dagokion unidade didaktikoa edo jarduera. Kaso honetan, esate zuten bezala, den hartukoet. Emango jot urrengoa, aukerai. Eta beraino jetxeko naiz. Txango jot segurtasun kopia iteko. Ahi daiten, indu, osatu du. Jarraitu botoia emango jot. Eta hemen azaltze zaizue azkenengo segurtasun kopia hau. Noiz indan eta ze hortan indan. Nahiko banu, posible dut segurtasun kopia fitxategi hau, hemen ikastetxeko zerbitzaritan utzi ordez, posible dut geistea. Bai? Nire eskriptorioa, nire disko gorrea. Gero, beste plataforma batea edo plataforma hontan bertan, Moodle hontan bertan igotzeko. Bai? Ikustezue, hemen gelitzaitela ikastaroa. Bale. Orduan, eozin momentutan nik ikuste dauke, berzi ikastaro honetan jongo naiz, bai? Eozin momentutan, nik ez segurtasun kopia egiteko, baizik eta berreskuratu emango banu, beti azalduko zaizkit nik inuten segurtasun kopiak. Bale? Eta jetxi nahiko banu, hemen txedaukezue aukera. Bale? Urrungo bideo baten ikusiko dugu nola igo ikastaro bateko edukik, beste ikastaro batea. Nola ordeztu eduki batzuk beste batzungatik.